Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongietorriak Saloa telebistara, ekainak 15 dugu gaurkoa osteguna, eta egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur bi elkarrizketa ezberdinak ditugu, lehendabizikoa Angel Rekalde dugu, gure kolaboratzailea den Navarraldea taldearen zuzendaria, eta Noaingo martxari buruz eta Noaingo aste kulturalari buruz hitz egingo duena. Ondoren, bigarren elkarrizketan, Iker Santxo dugu, itzultzailea eta Jokin Zaitegi saria irabazi duena. Ondoren, zaratak tartean, zaretik dugu, baina lehendabizikoz, beti bezala, goazen efemerideekin. Gaurkoa ekainak 15, goazen efemerideekin. 1300 urtean, Bilbo hiria sortu zen ekainak 15 batean, Villa de Bilbao izenarekin. Didako 5. Lopitz Arokoa sortu zuen, Bizkaiko 10. jauna zena. 1977an, Espainian Francisco Franco hil ondoren lehenengo hauteskunde demokratikoak eman ziren ekainak 15ean. 1677an, Frantzian Jean-Baptiste Denis medikuak lehendabiziko izaki odol transfusioa burutu zuen. Orain, goazen eguneko lerroburu nagusiak ikertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun titularrak. Honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak euskarari buruzko akordio bat sinatuko dute Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta Euskal Elkargoak. Elkarlan ildo batzuk ezarriko dituzte hiru administrazioek hitzarmenaren bidez orain arteko lankidetza areagotzeko. Eta Altsasuko auzian presoak sakabanatu eta urrundu egin dituztela salatu dute hainbat hautetsiek 15ean behin egiten duten elkarretaratzean babesa adieraziz. Eta segurtasun kamerak jarriko dituzte udaltzaingoaren kalabozoetan, hauxe, giza eskubideen legediari eta Europako arautegiari men eginez hartutako neurria da. Nafarroako gobernuak bertzalde 60.000 euro inbertituko ditu lantoki pribatuetan euskararen erabilera eta presentzia sustatzeko. Eta aste honetan izandako istripuan bada albiste homizidioa egotzi diote, Taxuareko istripua eragin zuen gidariari gogoratu motorzale bat hiltzela istripu horretan ibilgailu batek harrapatu eta gero. LGTBI arrotasun egunaren karietara ekitaldi mordoa antolatu du E28 plataformak Iruñeko udalaren laguntzarekin. Bihar hasiko da ekainak 16 transexualitateari buruzko mahainguru batekin. Eta Sanferminak ate joka ditugun honetan, Renfek 31.000 eserleku gehiago eskainiko ditu Sanferminetarako, uztailaren 8-tik 16ra tren gehiago ibiliko dira. Eta albistekin bukatzeko, albiste tristea pilotan Aitor Zubietak Negar Malkoen artean agur errandio pilota profesionalari belauneko lesioak behartuta. Lehendabizikoz, goazen Diario de Navarrasen titularrekin. Konstituzionalak Nafar udalerriei 19 milioi ematen dien inpostua moztu du. Udalek plusbalia municipala itzuli beharko duten zalantzak dituzte. Iglesiasek 350 botuetatik 82 lortu zituen zentsura mozioa lortzeko. Zentro guztien selektibitateko nota guztiak eta nota hoberenen dutenen arteko 8 esperientziaren testimonio egunkariaren barnekaldean. Larritasuna Londresen 24 pisuko eraikinean izandako sutea dela eta 12 hildako eta 70 zauritu utzi egin zituen. Jarrai dezagun Diario de Notiziasen titularrekin. Osasunan dugun exigentzia oso altua da. Selektibitatea egiten duten ikasleetatik 86,26%koa azterketa gainditu egiten du.
PPko korrupzioa Podemos eta PSOEen arteko elkartasuna handitu egiten du. Gutxienez, 12 hildako Londreseko eraikin bateko sutean. Orain gararen titularrak. Ertzaintzaren inhibizioak bidegiren instrukzioa luzatzen du. Eskaera fiskala dela medio, epaitegiak 2022 urtera arte luzatu egin du gaia ikertzeko denbora. Urkullu exigitutako irakurketa kritikoa ez egitea leporatu die presoei. Horrela erantzun du euskal presoen gutunei eta sortuk horri erantzun egin dio bere autokritikak eta EPPkoak birgogoratuz. Gehiengo alternatiborik ezean, zutik da oraindik Rajoy. Madrilen izandako zentsura mozioa argi utzi egin du, baina guztiz ezinezkoa ageri da erabakitzeko eskubidea. Kataluniako auzian PPri estu loturik dagoelako PSOE. Agur Ramin, baina kontuz tarifekin. Gaurtik aurrera telefonia konpainiak ez dute kostu gehigarriak aplikatuko Europako beste herrialdeetara deitu izanez gero. Dena den, Hego Euskal Herriko deiak internazionalak bezala jarraitu egingo dute. Orain, berriarekin jarraituko dugu. Gida bat ondu dute buruko gaixoen kontrako tratu txarrei aurre egiteko. Buruko gaixotasunen bat duten andrazkoen 4tik 3 indarkeria jasan duten noizbait familia edo bikote harremanetan. Euskara sustatzeko itun bat egin dute Jaurlaritzak, Nafarrak eta Elkargoak. Hizkuntza politikari buruzko hitzarmen bat izenpetuko dute Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako Gobernuak eta Euskal Elkargoak. Errauskeriaren aurka gose greba hasi dute. Zubietako plantako lanak hasita daude eta gogoeta sustatu nahi dute kontsumoaren inguruan. Protesta babestera deitu egin dute. Maik atzeratu egin ditu gobernu osaketa eta Brexitaren negoziazioa. Gobernua ituna atzo sinatu behar zuen Maik Dupekin, baina Londreseko eraikin bateko sutearen ondorioz atzeratu egin dute. Azkenik, goazen Euskal Herria irratiaren titularrak ikustera. ELA sindikatua indar berritzen ari da 14. kongresuan. Azpilagainaren ordua da. Arratsaldea pasa Loiolan. 123 etxe kaleratze gauzatu dira lehen 3 hilabeteotan. Gaurko agendarekin jarraitzeko unea iritsi da. Gaur Azpilagaina auzoko jaiak hasi egingo dira. Arratsaldeko 5etan izango da eta umeentzako jokuak, garagardoaren feria, kontzertuak eta zozketa bat egongo dira. Igandera arte iraungo dute. Montxe Borda artistak bere artearen inguruko ikuspuntua aurkeztuko du gaur ekainak 15 zortzitan. Ondoren tabernako terrazan jam session egongo da. Guzti hau ikuspuntuak ziklo kulturalaren parte da. Gaur Zentral Cafe antzokien, Juk, Subs eta Negra Calavera punk talde ingelesaren kontzertua emango da. Sarrera 16 euro balio du eta 9:30 izango da. Gaur ere pintxo eguna dugu. Nafarroako Ostalaritza Enpresario Elkarteak antolatuta, pintxo ezberdinak probatzeko aukera izango da Iruñako taberna ezberdinetan. San Ferminetako kartelen erakusketa gaur hasiko da ere. Igandera arte iraungo du eta kartel finalistak ikusteko aukera izanen da Zibibox Kondestablean. Ostegunero egiten ohi dugun bezala parlamentura agerturatu egin gara eta aste honetan LGTBren lege berriaren berri emango dizuegu, gero Abaiko Koldo Martínez, EH Bilduko Bakartxo Ruiz eta Podemoseko Laura Perezen eskutik. Parlamentuak onartu duen LGTBI lege berriak aurrerapauso galantak suposatzen ditu LGTBI komunitatea osatzen dugun pertsona guztientzat. Berdintasun arloan, giza eskubideen arloan, pertsona hoien babesean eta abar luze batean. Kontutan eduki LGTBI komunitatearen borroka oso luzea izan dela,
pausoz pauso eman izan dela, establishment guztien kontra, hasi medikuntza, hasi komunikabideak, hasi botere politikoa, hasi eliza, arlo guzti horietan eman da borroka. Eta azkenean Nafarroan lege aurreratzaile eta integral bat onartu dugu. Beraz, etorkizun hobea ospatzen duen lege bat. Pertsona LGTBI komunitatea osatzen dugunontzat eta eraberean noski gizarte osoarentzat. Nik uste urrats importantea izango dela, benetan urteetako bazterkeria, urteetako utzikeriaren ondoren LGTBI pertsonen eskubideak bermatzeko urratsa izango da zalantzarik gabe, LGTB fobiaren aurka lanean hasteko, benetan administrazioko politika publiko guztietan LGTB berdintasuna lantzeko irizpideak, lantzeko mekanismoak ezarriko dira, eta pasaden egunean osoko bilkura onartu zenean, kolektibo guztietako ordezkaritza izan genuen hemen, eta nik uste beraiek esandakoa eta beraien aurpegiek dena esaten zutela. Lehenik eta behin oso lege parte hartzailea izan da, nun jendarteko kolektibo eta nahi izan duten pertsona guztiek parte izan duten, eta parte hartu izan duten, eta parlamentario jaso ditugun haien ekarpenak, beraz, askori gustatzen zaigun legea da. Eta hemendik aurrera transfobia, homofobia eta aniztasunaren aldeko legea denez, amaiera emango diogu lehen esan bezala transfobia eta homofobiari. Gainera, osasungintzatik bermatu ahal izango da sexu aldaketa, baieztatu egiten da legalki lege honek ematen dituen aukerak, aniztasun hori gizartean dagoenez gero, baita eskubide zibiletan ere eskaintzearen ondorio da. LGTBI legeari esker, nik esango nuke dena aldatuko dela. Baina batez ere LGTBI pertsona guztiei errekonozitzen zaiela beste guztiek dauzkaten giza eskubide guztiak. Lanaren arloan, diskriminazioaren kontrako neurriak hartuko dira, eta ez bakarrik lan arloan, baizik eta baita ere osasun arloan, hezkuntza arloan, maila guztietan. Seguruetan, seguru pribatuetan, arlo guztietan. Eta galdera honi erantzunik gauza bat azpimarratuko nahiko nuke. Lege honek transexualitatearen despatologizazioa onartzen du. Lege honen bitartez, Nafarroako Parlamentuak argi eta garbi esan du transexualitatea ez dela eritasun bat, pertsonon dibertsitate sexualaren atal bat besterik ez dela, eta inork ezin duela, ez duela behar, inork ez duela behar. Inolako diagnostiko mediko edo psikologikorik transexualitatean barruan dagoela esateko, hots transexuala dela esateko, eta normalizazio horrekin tratatu beharko izango dira transexual guztiak, adinekoak eta baita ere adin gutxikoak ere. Funtsean, nik azpimarratuko nituzke mugarri batzuk, ezta? Batetik, 2009 urtean onartu zen, lege bat parlamentu honetan bertan, transexualitatearen inguruan, pertsona transexualen eskubideak bermatzeko, baina lege hori gainditutzat ematen da. Eta lege honek benetan transexualitatearen despatologizazioan urrats importante ematen du, esate baterako, protokoloak osasun arloan, erabili beharreko protokoloetan esate baterako diagnostiko psikologiko edo diagnostiko psikiatriko bat behar ez izatea horia, benetan kolektiboaren aspaldiko eskakizuna da eta horrek benetan mugarri bat jarriko du. Bestetik, organo bat sortzen da, organo koordinatzaile bat, LGTB politikak nolabait zuzentzeko, koordinatzeko
eta bai hezkuntzan, bai osasungintzan, bai politika sozialetan, bai politika publiko guztietan egin beharreko politika horiek, eman beharreko urrats horiek koordinatzeko ardura izango duen, eta horrekin batera kolektiboen parte hartzea bultzatzeko kontseilu bat osatuko da, herri mugimenduaren eta gobernuko kideen artean. Beraz, nik uste politiken erdigunean kokatzen dela LGTB berdintasuna, eta hori beharrezkoa zen. Eta azkenik, nik uste mekanismo batzuk esartzen direla LGTBI fobiari aurre egiteko, bide administratibotik, baina zigor edo isun konkretu batzuk esartzen dira, falta batzuk esartzen dira, eta nik uste hori ere beharrezkoa zela, nolabait, egun oraindik ere pairatu behar izaten dituzten irainak edo bestelako jarrera diskriminatzaileak eta oro har bazterkeriari aurre egiteko. Politikariekin jarraituz, ikus dezagun aste honetan zer nolako... Joan zen asteburuan, Elizondon, aroztegiaren kontra dauden batzuek, Virginia Aleman eta Ruben Ziganda gure parlamentariari eta Ruben gure zinegotziari Elizondon eskratxe bat egin zioten. Elizondo olako paperez betea atera zen, Virginia Alemanen etxe aurrean pankarta bat jarri zuten, geroa bai dirua nahi, eta kazerolada bat egin zioten. Virginia momentu horretan ez zegoenan bere seme alabekin, baina bere familiako batzuk bai. Guk uste dugu, eta hau ere esan zuten kazerolada edo eskratxe horretan. Guk uste dugu adierazpen askatasuna denontzat dagoela. Adierazpen askatasunak suposatzen du edonork edozein momentuan proiektu baten alde edo proiektu berberaren kontra mintza daitekela. Baina olako eskratxeak adierazpen askatasunaren kontra doaz. Gauza bada, gobernu baten aurrean, parlamentuaren aurrean, edozein alderdi politikoren aurrean, manifestazio edo bilkura bat egitea edo protesta bat egitea. Baina pertsonen etxe partikularretan ez. Hori ez da, ez askatasuna defendatzea, eta gainera argi eta garbi esango nuke, proiektu defendatzen edo nahi ez duten proiektu horien kontra doa. Beraz, eskratxe partikularrik ez, inolaz ere ez, onartezinak dira. Egun hauetan HTaren gaia maiz jorratzen ari da parlamentuan eta laukoan ere. Guk EH Bilduk bere jarrera berretsi nahi du. Guk Ayerdi kontseilariari eskatu diogu momentuz eta bestelako adostasunik ez dagoen bitartean nafar jendarteari parte hartzeko eta alternatiba guztiak ezagutzeko aukera ematen ez zaion bitartean Madrilekin hitzarmenik ez sinatzeko, hori da eskatu dioguna. Benetan kezkatuta gaude, eta esan genuen pasaden larun batean egin genuen ekitaldian, kezkatuta da gaude gobernuari frenoa ikusten diogulako aldaketaren eremuko politika batzuk aurrera ateratzeko momentuan, eta beste batzuetan aldiz, biadura handian eta kostala kosta joan nahi izate horrek ekarriko dituen arazoak eta laukoan ere sortu duen desadostasunak benetan ondorioak izan ditzaken honetan horrek sortzen digu kezka. Pentsa 2018ko aurrekontuetan HTerako partidaren bat bozkatu behar baldin bada, horre ere nolako problema izango dugun HTaren proiektu honen kontra gauden taldeon artean. Eta hortaz, berriro ere gobernuari eta geroa bairi eskatzen diogu benetan gauzak patxadapur batekin hartzeko, alternatiba ezberdinak, egon daitezken alternatibak aztertu behar dira, gauzak gardentasunez egin behar dira, eta ez korrika eta presaka. Jakin da, desadostasun nabarmen bat dagoela, eta benetan gauzak bere tokian mantendu nahi ditugu denok, eta guazen desadostasun horiek ia fintzen ditugun ikustera. Tribunal Konstituzionalak ebatzi du nola Montorok egindako amnistia fiskala inkonstituzionala den, guztiok derrigorrez egin behar dugun ekarpena, ogasunerako ekarpena ez duelako bermatzen.
Zer gertatu zen amnistia fiskal honekin? Borondatez ordaindu ez dituztenak barkatu egin zituztela, gutxiago ordainduz. Eta ondorioz 2008 milioi euro gutxiago jaso zuen estatuaren ogasunak. Orain, inkonstituzionala dela dio auzitegi konstituzionalak, eta guri gustatuko litzaiguke diru hori berreskuratu ahal izatea. Atzo, deklarazio instituzional bat aurkeztu zen horren inguruan, esanez lege honen aurreko egoerara bueltatzeko eta beraz dirua berreskuratzeko, eta baita nola amnistia fiskal hori salatu beharrekoa den zerbait, eta gaur kongresuan eztabaidatuko den zentsura mozioa inoiz baino beharrezkoa dela agerian usteko. Zergatik, berriro ere ikusiko dugulako nola alderdi popularrak erakundeak haien onurarako eta haien negozioetarako erabiltzen dutelako legeak eginez haien lagunentzat eta boteretsuenentzat, eta bitartean oinarrizko eskubideak murriztu egite dituzte eta gainontzekoei zergak igo. Beraz, justizia fiskalagatik eta demokrazia defendatzearren gaur kongresuan zentsura mozioa aurkeztu egin da, Unidos Podemosen aldetik. Ikusiko dugu zer gertatzen den, borondate politiko kontu bat izango litzateke, PSOEk baiezko botoa emango balu, Rajoy etxera bidal genezaken, baino hor daude berriro ere politikaren kontraesanak, gauza batzuk esan eta gero beste bat egin. Orain, goazen ikustera gaurko eguraldia. Goizean Lanbroa eta Lainoa, Nafarroa osoan eta arratsaldean ziertzo bolada gogorrak. Temperaturari dagokionez, bai minimoetan eta baita maksimoetan ere aldaketa gutxi. Iruñe aldean goizean zerua tarteka hodeitsu egon bada ere, arratsaldean giro eguzkitzua egongo da eta ipar-haizea ibiliko da 26 eta 14 gradu arteko balioa utziz. Gaur Baztanen goiza zeru hodeitsuarekin hasi den arren, arratsaldetik aurrera hodeiak gutxituz joango dira. Gainera, ipar-haizea ipar-ekialdeko haizea izatera pasako da, 14 graduko minimoak eta 17ko maksimoak utziz. Bihar, Iruñe aldean, urdiguneak nagusi. Ipar-haizea jarraituko du eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Baztanen, zerua oso hodeitsua egongo da eta noizbehinka euria egingo du. Ipar-haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak asko jaitsiko dira. Lehen aipatu den bezala, gaurkoan bi elkarrizketa ezberdinak ditugu. Lehendabizikoa Angel Rekalde dugu, gure kolaboratzailea den Navarraldearen zuzendaria dena eta igande honetan Noaingo martxari buruz arituko dena. Ondoren, hori eta gero, bigarren elkarrizketan Iker Santzu itzultzailea dugu, Jokin Zaitegi saria irabazi duena. Hori eta gero, zaratak tartean, saretikekin bukatuko dugu.